Arratsaldeko 8:00 bitrago zerbeza zainetan, inorrez zabil kalian, guztiak daudala askabueltan, erabateko isiltasuna, astear dago onena, asteartea da eta Igor da nire izena. Garazi iker, hobeto beiteko asko ez dot bier. Mikel Pauleta Iraitz, retiratzeko oraindik zaudete garaiz. Bertsoz erraten ikasi nahi dut, erraietatik errana, errimetatik emana. Saiontan ezin zitzaigun falta, bertso gipuzkoarren bisaia. Bizkaitar dago zuretzat iraitz, porrota onartzeko duzu garaia. Urrutiko herrian lotie derrakin, denak desesperauta zeuden. Gero Iker joan zen kantari eta guztiak esnatu omen zituen. Garazi da bere izena eta ez izena la terremoto. Bere erruz gure Euskal Herriko hiriburua izango da Amoroto. Albeko mafia beti presente, gaurkoan Paule da gurekin. Zazpizaldi burun trukez bertso bat adostu du Bito Corleonerekin. Aiartza eserita dago orain, hala ere nire alturara. Eneko Sagardoirekin batera, Handia filmeko dobladorea da. Ene adaska, ai adaskita, ai errondaldeko txokoa, komuna ta sukaldea hemen ta gero beste, erdia somerakoa, ai adaskita zazpikaletan, onena izateko jaioa, eta pintxo pote egunez ai adaskita, zaitut maiteagoa, ta bertso erronda hemen dela ai adaskita, zaitut maiteagoa. Paule, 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 hor zaude, Paule, Paule, Paule. Paule, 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 hor zaude, Paule, Paule, Paule. Ostegunetan kanta, zurekin zenba disfruta, bertso asko bizitzen duta, aspaldian Paule dabil bertso friki bihurtuta. Frikia baina bila, baina bila, baina bila. Frikia baina bila, baina bila, baina bila. Eta Iraitz patxada horrekin, pazientzia apur bat beharko du gurekin. Ez dakizu nun sartu zaren zu, hemen Bizkaiko honena topa dezakezu. Aiartzak beldurtzen hau, beldurrak babesten hau, zuk gaur Bilbon kantatzeak deustu dana, gorrotoz betetzen dago. Tomate, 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 tomate,
Igorrek zeukan amets bat izan zen duen ez dizko amets bat zure abizenaren lehenengo lau letrak aldaturik zu Igorre lotza zinelan amesten zen duen bitartian esnatzeko alarmak jozizun eta errealitate kolpeak sasi bertsolari artian adaskara ekarri zintun ta ikerra errotzen bada apartau danok paretik ta ikerra errotzen bada gure eskema danak apurtzeko kapazada apatau danok paretik ikon esabot kanta aprait da berentzako ez da gutxitxi ikon esabot kanta aprait Bilbo handiaren epela ikasle danen kabin etorri nazaiatzeko poza emoten gabarin kaleskinan zenbait kanta gauerdiz ardoarin adaskako sorgin zarrak keinuka ilargiarin bada ez bada banoa, txalori gabe noa, bigarren errondan asuntoa martxa apur bat hartzen hasi da. Elektrizitatea banaiz, zuen ula puntetaraino helduko naiz, banoa. Alde zarrak dioen bezala, gura bere bidean doa. Somera kaleko ursirripa, kantu emariz ibaitu da. Mugarik ez, jarri aburrei, utzi libre, luzatzen, aurreko urtez, egin legez. Guk ez dugu gaizki egiteko, gutxieneko lotxarik, borondateak ekartzen gaitu, finalista izan nahiak. Puntu eta sailkapenak ez ditu maite, elkarrekin kantatu nahi du soilik. Ez du zein mendean hartu nahi, zazpikatu nahi iritzi bakarrik. Ardezagun mikroa gure esku dagotea, milaka lagun aurrez tragoan hartuta, jende zoriontsua saio libre batean, bertsolari ezberdinak adaskak ditu biltzen, etorkin giputxia amotoko ikasle, destuari independentista, ta Durangoko ale, ta sopelatik Paulen. Ardezagun mikroa gure esku dagota, milaka lagun aurrez hartu da, jende zoriontsua saio libre batean. Igor! Gaiz! Apata! Garazi! Aiartza buena! Ardezagun mikroan gure esku dagoetan. Ardezagun
Instagrameko influencer, nien nauzu influituko ezer galartzan. Ze martza. Teo ondartzan Mateo adaskan, ia gaurko ipuinak ze berri dauzkan. Mateo, non dago Teo? Ta apatatik dator Iker Apraiz, ostegunetan ez aibiltzen apaiz. Apata, pertson galanta, ama amorototik joan da santutxura, eta orain zebilbotar itxurak nasi. Zaragarazi. Mikel handia baina faltan goia, neurriz bakarrik joko duzu goia aiartzan. Ze martxa. Alde agurretan jotake, behintzat originalak bazinate. Ta ni iaz saspikatura igo, nintzen ta aurten nahi nuke berriro prestatu. Saspikatu. La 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 la, prestatu. La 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 la, saspikatu. La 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 la, saspikatu, prestatu. Ronda, ronda bertxo, la rondaren bila bertxo rondan. Aiba, adaska, gazte bertxolari onkasta, ronda bertxo, la rondaren bila bertxo rondan. Zeba igo zazpikatura, hemen bagaude aurren guztura. Bertxo doin usta gitarraz poseirok daukagun guda, ez dezagun hau bihurtu txisterik txarrenen kluba. Paule albortar tipikoa, mostoen oliben guaitoa. Aurpegi humil horrekin ni ez nauzuen gainatzen nena, bera da akelarreko neskaren lagun honena. Irabaztean iraitz Mateo, bihurtzen da iraitz Manteo. Hain geru ahots horrekin irabazialzun oteo, baina nahiago izan du bertxo ronda eta poteo. Ronda bertxo, la rondaren bila bertxo rondan, ronda bertxo, la rondaren bila bertxo rondan. Aiba, adaska, kafeta bileren taska, ronda bertxo, la rondaren bila bertxo rondan. Biologo den Iker Apraiz, baina ez doan ez klasera maiz. Mundua aldatu nahi du, baina konfunditzen dakaiz. Lurtarrak ezin ulertu, ta orain dugu Iker Apraiz. Garazia moto arbera, Euskaldun petoa omen da. Aferak kartelatera ta esan nuen keba. Navarro berekin jarri ta serretu egiten da. Ta badino horrek zer dino. Naiz izudor nahiko kariño. Ez omen daude ainurrun eustu eta badino. Berak besartzean egin dizkio bartrai bigino. Arredi guapoen azara, Bartra ere nahiko guapa da. Sobornotan jaustearen, zenbat ostita kritika, rimatzen ez dakigunok, jarrai beharreko kronik logika. Ronda bertxo, la rondaren bila bertxo rondan, ronda bertxo, la rondaren bila bertxo rondan. Aiba, adaska,
pizza guztitako gazta, erronda bertxo, larrandaren bila bertxo rondan. Zintzurra alkoholez bustia, daukadan tajada handionekin, gaur ezin onik ustia, gaur ezin onik ustia. Gainera aspaldi ezkutatu zaigu guri eguzkia, galduta burua hainkak beso, sabela eta uzkia, sabela eta uzkia. Txartoa maitzen delako beti, txartoa hasten den guztia. Txartoa maitzen delako beti, txartoa hasten den guztia. Igor kamareroa, Iraitz segurata, Paule azkenengo tragoa eskatzen da bilena, Iker Paulerekin ligatzen da bilena, eta Garasi Diego. Antzokia bete dute iruzpalau piztik, Ikerrek babadenak gainen bota dizkit larai, gainen bota dizkit. Argia piztute, baina aber, gaua borobiltzeko txupito bat jaler, txupito bat jaler. Guzen bat gara, lau bat, hiru, lau, bost, zazpi, kanta hori entzunda ez aldute hasi. Larai, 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 ez aldute hasi. Kartera utxik baina trago bat nahi nuke, tragoa aragitan pauko nizuke. Larai, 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 pauko nizuke. Txibear da bete zaigu piztiz data, baina niri ez deitu Iraitz putarra da. Larai, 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 Iraitz putarra da. Edatea komeni zaion egiten dut duda, gezurra esango diot, ja gerra maitu da. Larai, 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 ja gerra maitu da. Paulek barran botata duen ezain gure, ez dut garbitu hainbeste kalabaza pure. Kalabaza pure. Alkohola ere ez duzu oso ondo batu, besoa ezin baitut barratik altxatu. Larai, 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 barratik altxatu. Zuk azken kubatan, hori be kontratuan, badun sartzen da. Larai, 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 badun sartzen da. Orain biei bulentzat nire erasoa, Gaurkoan ez du jarri nire temazoa. Larai, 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 larai,
nire temazoa. Ikerlige kontuan da bilburuz buru, Paule nirekin ezagutzaude baseguru. Eta zer zabiltzu buelta eta buelta, etxea antzokian barruan duzuen barruan duzuetan. Naiz antzokian edo zer dudan ja ikusi, Paule ispiluari berbaitari utzi berbaitari utzi. Gauean zehar egon dira hainbeste aur, langileekin batera aterako naiz gaur. Larai, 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 aterako naiz gaur. Ze motivazio eta ze puntu goren, eskuen zuek inora, la noche es joven. Larai, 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 la noche es joven. Eta zertan gabiltza mekauen dioska, urrengo ostegunean hemen txegagoza. Larai, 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 hemen txegagoza. Demakrauta zaudete eta ez galakor, ni horrela jarrita inorrez da pastor. Larai, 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 inorrez da pastor. Bostak barruan eta dana itxiatez ate, zuek hortxe geldi hor, zuek urrengo ostegunera arte. Larai, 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 ostegunera arte. Duela 15 urte isilarazi zen, baina gure herria inoiz ez zenez isiltzen. Torturatzaileak ditugu agintzen, berria sortu eta gu bizi berritzen. Segi Bilbo zarrean euskaraz bizi.